Mila esker, eskualdea osatzen duen 28 udalen izenean, gaur hemen bildu zaten guztioi, hau posible egin dezuen eta antolatzaile guztioi nola ez. Hemen herri bat dago, eta herri horrek Euskal Herria du izena. Eta hoi dena gu guztiok egiten dugu posible. Izaera hau, Euskaldun izaera, guztiz subjetiboa da, norberak duen sentimentu bat, barru-barrukoa, eta sarri, zail egiten zaigu adieraztea honen zergatiak, azken finean zergatik sentitzen garen eta esaten degun Euskaldun garela. Arrazoi desberdinak emateiteu, hizkuntza dala, kultura dala, usadioak diala, baina zaila da benetan herri bateko kide zerk egiten gaitun esatea. Gu, Euskaldunak, munduko beste milaka herri moduan, aspaldidanik, bizi izan gara eta garrantzitsuna bizitzen jarraitu nahi dugu. Euskalduna gara eta sentimendu guztion irudi dugu ikurrina. Ikurrina simboloa da. Hitzez horren zaila deskribatzen egiten zaigun gauza guzti horien ikurra. Ez da beste ezer, baina aldi beren hori dena da. Ez gera menperatzen utziko, eta gurea dena defendatzen jarraituko dugu. Hori baita herri bat bizirik dagoen seinale. Hori delako herri bat bizirik jarraitzeko bidea. Maite duguna defendatu behar dugu. Maite duguna babestu behar dugu. Eta gaur hemen, geurea dena defendatzeko gaude. Ozen esaten dugulako geure simbolo hori ikurrina dela. Eta geure herriak, Euskal Herria duela izena. Argi ilunez beteriko garaietan bizi gara. Udaberria atetan da, baina neguko azken ekaitzak tartekatzen dute oraindik gure herri maite hau. Bandera espainiarra jartzearen obligazioa ez da hori besterik. Provokazio bat, eraso bat, imposizio bat. Ozen esaten diegu Carlos Urquijo gobernu ordezkariari hartu duen bideak ez diola fruiturik emango. Legea izango duzue alde, ez horrea herria barkatu. Legalitatea zuekin duzue, ez ordea legitimitatea. Eta herri batentzako legitimoak ez diren legeak inposatuta ezartzen dira, eta ondorio zuen boterea auzitan jartzen dugu. Egunez egun ahulagoak zaretelako. Horixe da Urquijok jakin behar duena. Jakin badakigu urduri daudela. Urduri herri honek kaletik zein instituzioetatik bat eginda izan dezakegun indarra. Potentziala izugarria delako. Geldiezina. Provokatu nahi gaituzte, ez jartzera bultzatu, kontrasanak eta liskarra gure artean sortu. Jakin dezatela, odola beroa dugula oso beroa, baina burua hotz. Jakin dezatela eraso hoben bidez gure askatasun nahi indartzen dutela. Espainia izena duen beraien proiektu politikoak, beraien proiektuak, guri errepresioa, imposizioa, miseria, korrupzioa, eta azken finean negu hotza besterik ez digula eskaintzen. Eta guk, koloretako etorkizuna nahi dugunok, argia, pertsona eta herrien eskubideak errespetatuko dituena, aniztasuna errespetatuko duena, imposizioen gainetik egongo dena, modernoa eta herritarren gandik gertu egongo dena, ez digu beste ezer eskaintzen Espainiak eta ez dugu nahi hori. Gure proiektuak Euskal Herria du izena eta horixe da gure izana. Hori gara gu Euskaldunak. Urquijo gauna, mina egingo diguzue oraindik, eraso gehiago jasango ditugu, eta jakin badakigu zenbat bataila irabaziko dizkizuegun arren, guda hau, herri honen askatasunaren guda galdua duzuela. Eta uretatik ateratzen den arraiaren moduan, hauek, ekintza, inposizio jarrera hauek zuen azken isaskadak dira, amorru eta impotentziak sortzen dizkizuenak. Ez adrete batere azkarrak, eta buruarekin baino amorruarekin ari zarete pentsatzen. Zuen galtzoria ari zarete prestatzen. Aurrez esan moduan, odola bero eta bihotza hotz. Etorkizuna dugu eraikitzeko, egungo fasean alternatiba eraiki behar dugulako, eraikitzen gaudelako, herri alternatiba bat. Zuek, Urquijo jauna, Espainiatik eskaintzen diguzuena ez dugulako nahi. Ilunak zaretelako, zargituak zaudetelako, kiratxa botatzen duzue. 75 aurreko erregimenaren kiratxa daukazue, berdinak zaretelako. Eraso honi herri moduan erantzungo diogu, egunerokoan, lanean, esparru desberdinetatik Euskal Herria eraikitzen. Gu gurean,
Provokazioi muzin egiten, gaurkoa ez da azkena izango. Herritarrei eskartzen dizuegu, bihotzez, zuen babesa eta ikurrinak lehioetan zintzilikatzea eskatzen dizuegu. Horrez gain, sortuko dire iniziatiba desberdinetan parte hartzea ditzen zaituztegu, zuek gabe gu udaletan ez garelako ezer. Gogora ekarri nahi ditut, duela egun gutxi Joseba Sarrion handiak, egunkari batean esandakoak. Un pueblo no se va pareciendo a lo que recuerda, sino a lo que va haciendo. Herri bat ez doa, oroitzen duenari antza hartzen, egiten duenari baizik. Egin dezagun beraz herria, egin dezagun egunerokoan gure esparruetan herria, Euskal Herria. Lanera beraz, herri bat eraikitzea delako gure erronka. Geurea ikurrina delako, gora ikurrina eta gora Euskal Herria eskatuta. Bai, aipatu duen bezala, mila esker hemen bildugan guztioi, eta bildu zareten guztioi, nola ez hemen eragile guztien izenean. Ez gara mapetan agertzen, baina egunero egunkarietako azalak betetzen ditugu. Beste ozein lurralderen pareko garela diote, baina gure hizkuntza mintzatze garanean ez gaituzte ulertzen. Gure arteko ezberdintasunak azpimarratu eta sortzen dituzte, baina batzen gaituenak oi baino indartsuagoa da. 3 milioi Euskal Herritarrek osatzen dugun nazioak Euskal Herria du izena. 21.000 kilometro karratu barna bizi gara, naiz eta 2 estatu eta 4 zatitan banatzen gaituzten. Ez gaituzte ulertzen, baina gure izate eta nortasuna ezabatzeko helburuari eusten diote, eta oso modu era eta ezberdinetan tratatzen gaituzten arren. Euskal Herria desagerrarazi nahi dute, baina horretarako Euskal Herritarrak desagerrarazi behar gaituzte. Horregatik, inposatzen dizkigute beraien ikurrak, gureak bailira hartu ditzagun, gureak direla sinetsi dezagun. Gure ikurrekin batera agertzen dizkigute hasieran pareko bailira ondoren mendeko hartzeko. Hau da, Espainiar banderak. Espainiarrek Euskaldun eta Espainiar batera izan gaitezkela diote, baina bazpada ez digute galdetzen, zer garen eta zer izan nahi dugun. Gure ustez demagogia merkeak dira horiek. Gure herria aitortze ez dutenen eztabaida faltsua besterik ez da, hau da galdera. Izan aldaiteke inor demokrata bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea ukatzen zion nazio bat aitortu gabe? Hau da Espainiar banderak Euskal instituzioetan zintzilikatzera behartu nahi gaituztenek erantzun behar duten galdera. Hau da gaur Tolosako kalea jendez betetzearen arrazoia. Ikurrinak Euskal Herri osoa eta Euskal gizartearen gehiengoa batzen duen bitartean Espainiar banderak inposaketa, errepresioa eta erabakitzeko dugun eskubidearen ukazioa barne biltzen ditu. Ego Euskal Herrian bandera Espainiarra da gatazka eta talka sortzaile den ikurra. Horregatik, gure ustetan, Euskal instituzioetan ikurrinak egon behar du. Beste Euskal ikurrekin batera, eta ez inposaturiko atzerriko banderek. Herritarroi dagokigu gureak diren hortasun ikurren defentsa burutzea. Ez gara Espainiarrak, ez eta frantsesak ere. Euskal herritarrak gara. Eta gure herriaren jabe, eta bere etorkizunan jabe izan nahi dugu. Ez dugu nahi gure ez denik. Euskal nortasun ikurren defentsa egiteko bildu gara gaur hemen. Gure ikurrina dela aldarrikatzeko. Horregatik, ikurrinaren eta Euskal ikurren erabilera zabaltzeko deia luzatzen dizuegu. Jaietan, aberri egunean, mendirteretan, eta nola ez, gure udaletxetan Espainiar bandera inposatzen dutenean. Euskal Herriaren aitortza ez da egun batetik bestera lortuko. Inor ez digu ezer oparituko, irabazi egin beharko dugu. Etxetik hasi eta kaleraino. Ipar Euskal Herritik hasi eta hegoalderaino. Borrokatu beharko dugu gure herriaren aitortza. Eta irabazten dugunean, Euskal Herrian zintzilikatuko diren Espainiar bandera bakarrak irekitzen utziko dizkiegun enbaxadetan aurkituko ditugu. Nazio bat garelako geurea ikurrina. Gora Euskal Herria askatuta!